bizitxe. Zu kafienik ez nie, nik infernu zuzedue, zuk txitxarunik atune, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken, aurten beberu emote. Eungo atxigua zemanken. Yep, earkeitzate etxian apaltzen. Bueno, azkenian hemen gehala. Lasai, ekipa. Bueno, egia esan zuentzat ez da nobedadia. Udara osoan repetizioak izan dituzue, baino erne. Hemendiken aurrea nobedadiak ingatoz. Eta horreneko nobedadia, iraolak, ilia eskiratu indula. Bai, mote, aio nekreinak. Tremeiare baguan, Bueno, gaurkoan hasi beharko debola. Bai, alkain, ordu eta. Esan ba, suma joa. Gabon eta ongi etorri zinemaldiko 54. edizio ontara. Hemen txagaituzue, Jose Antolosa eta biok, aurten berrikuntza haundi batekin. Gaztinak, arboletan marka ikikuzue. Eta zen nahi den letrero jartzea, atención, perretxikos al montón. Zoatu inalgea, Que no teles for. Euskaltegia gazi berdu berriro berriz, y necesitamos o camarero. Tu, Katxabi, izango zea? Bai, katxa. Zu? Ni Iñaki naiz, zura nahi esantik intakua. Jose Ramone, bai, Jose Ramonek alakatuko like. Gozen ardi euli, Jose Ramon, Jose Ramon. Ekarri zuka jaua kumbuiez betea. Ibi hautsita, eskaiola. Enaiz eskiatzera, inoiz jungo berrize. Ze, Fermin, panoramika berri bila, Ez, betiko gineatuko naiz, eskubiko txokuekin. Nire lehengokuan. Ne bizitza ninun azkeneko kanbitua zu jaiotzi izan zen eta horrik neguet. Ai, hauxera saloi edarra. Ai, onden gendun, estilo klasiko moderno aukeratzen, Fermin? Guazemakeko nobedadia ikusi nahi dut, iso? Fermin, deitxura guarotzak. Gaur goxin etorri bizan alfombraz pixan gatzen zan zatisei pinki emote eta ez da gartu behin. Alfombraz pilan bada ustazu, merkea bateko izaigo. Da zue bizo zeitze zue bazapatillakin. Kendu zairu. Hanka utxik egon beraldeo? Nekane, ni segitun harrapatze katarrua, Baulantxeki ongoaz lehenengoko mantxi urten arte. Ta ez aldeu kafesnetxon bato zeoze epela hartuko. Amendik aurrea jatekoik ez da pentsamentoi pez. Nekanen, atea pixketian. Ez atxazu mai petralorre isilik eoteko. Atxuak azteko adiata. Esan diat, igual di errapertxutako, Mai Carmen. Ondo alguaz, Maikros. Gaztinak, arboletan marka ikikuzue. Eta zen nahi den letrero jartzea, atención, perretxikos al montón. Zampana. Venenoso bat hartzen baina. O drogak inaztutako bat. Lasaio nahi, Mai Carmen. Kataloguak arrinat eta... Hamurketako egingo bagenu, Maikros. Erki, txokolate beruak arrinat termuan. Ze, pareja, txaleko refrentate eta guzti? Ze, vale, basurde mate garrapoko zetxoen bilurrez igual. Mai Carmen, atxa, ez da nitxiurata? Horre baldake, goizeko bostetan etxetik atea eta nunpetan obligato joa bala. Txaleko amatia, babu alakoa. Bazeman, azkar, Bestera peretxe guzti emango izkinta. Torri neska. Maikros, hemen da hola bat. Etorria jaskar. Ez da ikutxure, Txortena garaitu bat zaiota. Amanitaz bala usteinak. Revuelto eharren goño horrekin. Pareja, laguntasunin eizuela. Amanita, baina paloides. Palotes?
Venenosua, Andra. Venenosoa! Oh! Mas ei kutxure! Mai Carmen, paseman! Maikos, bazeman etxea. Almentza piztina juneskea. Arrepatik izkina ongua. Aitzi hauen. Zo, Zorrungak. Usteinak bakiala nola bueltatu etxea perretxiko gehi. Heldu hortik. asko txika. Eitu zoze. Ez dela txampinu jaten da garriko zaion da. Laskartxo. Oin bazakin hau, nondakan gure perretxikotako koto pribatua. Gabon ikus-entzuleok. Gaur estreinatuko da Donostiako zinemaldiko 54. edizioa. Urtero bezala, euskaraz eginiko hainbat eta hainbat film ikusteko paradaitzela izango dugu. Bertan dago, zuzenean, Nerea Izeta gure lankidea. Nerea, ze giro dago Donostian? Esan bezala, hastear dago zinemaldiko 54. edizioa. Sekzio ofizialean euskarazko 12 pelikula leian. Nork eramango du aurten urrezko maskorra? Gabon eta ongi etorri zinemaldiko 54. edizio ontara. Bienvenue à la 54e édition du Festival de Cinéma de San Sebastián. Welcome to the 54th edition of San Sebastian Film Festival. Barkatu baina, eske, hau ez da oskatzik, Bazpada idatzita ekarri behar izan dut etxetik. Ia ba. Buenas noches y bienvenidos a San... Bebas. Tian. Dakizuen bezala, erdera hutsean eginiko bigarren produkzioa estrenatu da gaur goizean. Enseñame el camino Isabel. Aurreko urtean Arriba Etxebestek izaniko arrakastaren ondoren, baserri batera erdera ikastera joandako erdaldun berri baten goraberak iritsi zaizkigu. Ya hemos llegado a los terrenos que heredé de mi abuela. Arrancas el tractor y yo mientras esparzo el estiércol. ¿Sabrás conducir? Anda, joven, sube, que tú de castellano nada de nada. ¿Veis que vosotros los nuevos castellano parlantes os creéis que lo sabéis todo? Erdera zerrauan egina dago filmea antzemango zenuten bezala eta polemika sortu du gai honek. Pelikularen lehen proiekzioaren ondoren, jendeari iritzi eskatu eta onats jasotako erantzunak. Bueno, déjame que te diga que yo soy Erdaldun Berria y me he identificado a tu hau erabat plenamente protagonistoiarekin. Bueno, que ondo pasar, que barres, que jajas... Bueno, oso. Egunero, hemen egongo gara zinemaldiaren goraberak zuen ganatzeko prest. Besterik gabe, Donostiatik Nerea Izeta. Uine kuskulluk! Nekanen, atea epizkatian! Zabego, esan harinko azeman kasireta. Ai, nekane, oaine baina disgustua. Ze pasara ba? Ara, telefonotik ez ninen esan naiz, asuntua nahiko delikatua den. No, baina esan bizune, dana dalako. Zuen atean lokalian, jende arrarua da bilela.
Idurreta beran lagunatiz. Ez. Beste jende tximalu zauetakoa. Nik uste drogadiktuak diala. Bueno, exagerada. Gaur egunine edozein mutil ibiltzen da tximaluzikin. Beatu bestelan, hori brikomaniako jardineru, teia zelako mutil zanuran. Ala ere zaindu zan alaba, bazpare. Zu, nik idurreaz konfixantzaz korakate, Beatu bestelan zelako nota honak ekarri daben aurten be. Hortxe proba. Gedi gizakin, zuen alaba horrek. Arra gitarra musikin zutezu, ala lagan bizatxute, Bueno, zeingo etordun, erdi edo garo gehiago bota. Ez alda gehiago izango. Bazekinat, guke gure garaian hartu bixarra ozin gauza erratzen genula. Bueno, zenbatian? 30 euro? Ez alda gehiago. Bale, ordun, 40, bider 30. 1000 eta 200. Buah, horrekin ez gaitun Brasilia aldatuko? Ordenadoren aurrean aldao. Ordun, sartu last minuten, eta biratu abioia zenbatian da. Onda, geho deitu, Bale. Atxaldeon. Zu Katxabin izango zea? Bai, Katxa, zu? Ni Iñaki naiz, zura nahi esantik intakua. Mekulako errena! Pasa. Ze? Ameriketan aspertu inantzea, o? 4 urte neikoa dia, han aspertzeko neska. Bai, lehen aspertu bat egu. Ta, han izan dizue errenak endu. Ez ba, horta, etorri nahi zuen etxea. Zerta? Errenak entzea. Zuen atxa ez aldaba espezialista hortan. Gure atxa? Nondik atezu kontu hoi? Ameriketa jun aurretik, zura nahi asantik esan zian, han espaziaten errenak entzen, ordungo 5.000 pezan truke lortuko zula. Zura atxak ni hementik korrika ateatzia. Ez zen jo basinistuko horri. Euskalduna kitzekoak, ja? Ta? Ne partia. Zuk, azken 4 urte hontan etzenun, herriko kontu asko aituko ez da. Ezea askoik ez. Zeo ze pasa aldaba? Moen kontan errena ni konpondu barko izu, ze... Gue atxa. Ze? Ai, gue atxa eta Xanti. Moantxe urte bete hiltziala. Ez da egi izango. Ta ze pasa zan ba? Berretxikuk. Txarrak? Saskila beteta zetoztela, ba... Bidian zetoztela, zulo baten eroi eta danba. Antxe gatu zian. Hene ba. Da nola indezuzuk eta amak basarri aurra ateatzeko? Ba, hainbestian. Alare ama pixkat ikututa galditu gara. Egun hartan, Xanti eta atxa faltza etortzekoak zian. Ta guain ama pentsatzeu ba, iluntzero, atxa semiak hortikan azaldu behar duela. Psikologoak endabile. Ta psikologoak, esateigu, behai honena arrazoia ematia da. Baina, larrutu konejo, atxa eta Xanti apaltzea etortzeako. Geho, azpi garbitzen nahiko lana izango deuta. Ta bisita, hau? Iesala izmekolako errena. Bueno, ez... Gue, Xanti, inbinitan geratu da ni Ameriketa junitzanen. Han egingo nuke, neozikua esatetzi. Oain, etorriko txuk. Bea eta atxa, naparroa jundituk, karatxikuta eta. Apaltzen galditu hain,
Katxa, etxea jute izango tobena, Hango adelantukin errena sendatuko zinen, ez da? Eman buelta! Gerra juteko bai, adelantuk. Ilargia jun bai, baina errena sendatu ezin. Kontu bai galanke. Ezeia, ilasai. Hola, hemen dia, eta azkenan. Apaltzeko orduako puntxun. Hemen geha, saskite egoteta. Zeintzan korrika jundan hori. Mekolako inakin antzazun, baina aredun errenakin ez da olako bai harrapatzeik. Inak izan bai, baina Ameriketatik nastuta etorrian nun bai. Errena behintzak konfundu jota. Bai, baina hankeko failua burua pasaia izango egizar juai. Ez dudala sendatu esan dit eta behitu nola jundan. Aio esateko reten buipe. Nik atxalde guztia behakin izketan pasa eta esan dit behin Ameriketan berretxiko txarra jantzitula eta geroztikan ez omendik ikusirein nahi. Oik jateko moko jaba. Berretxikoa dana dia jateko moduak. Baina batzuk behin bakarri jateko. Gozeman! Barkatu euskalduna zira? Bai, zeba? Kokotxa jatetxea? Kokotxa, bai. Ondo katian bizinen ni, precisamente. Lagunduko izut? Ez, lasai, bidea gaiten bat idazu. Ni konponduko na? Bai, zea. Derrigo responsatu beharrokat bertatik eta. Tira, torri. Kafetxo matu, kafe eta... Antoni batzuk eta... Ricard, zure Ricard. Ni frantzia asko iritsako naiz, Ya lo creo. Mira, hortxe dakazu. Eskiranitz? Lagunduko izut ateraino gizona. Ez, mil eskeri. Bueno, izan. Bengira. Sartzen lagunduko izut. Erra, baskaia. Faktura bai, llega. Ni hotelera noa. Txoin, lagunduko izut. Ez dut nahi, aski lagundu didazu. Egizuna, esker txarrekoa onaino lagunduta, abraz visto, urrengoa municipal batik galdetu, no te jode. Eta bega, azagetu gainera! Kaxau! Bai, lagunduko dizut. Merde pour toi, cochon! La crema de cueros estaba muy malo. Y el chicolín estaba picado y tu madre tiene cabeza de chorrito. ¡Azul! Bueno, aurten lehiaketa estrenatuko dugu. Bai. Ez asmatuen ere zein dan aurtengo fitxaje berria. Zein? Mañukorta? Baina ez esatek, horrek hitzaiten nien etzaiok ezerrente hitzen da. Hortze zion, bakoska Rubia, etxeko kasmatu beharko zue, Mañukortak ze esan duen. Maño, látigo! Ekarri zuka jauat konboiez betea, Andregaiak oraintzeko guau eta... Ondo da, lubrikatuak, deposituakin. Deposituekin? Ze zartu nez gasolina ematen nola deskuidu edo? Kondoia, ze klasetakuak. Retar, tutti frutti, natura. Naturaliteko, niko janda beha... Bale, zen eurri. Bueno, argi ezan noizut. Kiloter di unkimetetkoa nina ezte. Ze, asma badu etxian, no? Ondarrutarrak atxera ulertzi izango rabe gero. Seguro zuen etxian badala baten bat Mañun izkontzan izaiten duna. Bai, beran familixak ero. Bueno, proba ingo deu. Aste osua dakazue, telefono numero onta deitzeko. 943-0-1-7-5 deitu, eta Mañuk ze esan duen erantzun horrekin grabatu kontestagaila automatikoan. Ta zein jiba premisu? Iraulak herriko guantxe. Hementxe, langostino kajaka handi bat. DVD-ak ezin dia plantxanin. Hauk bai! Ikuste alde, Jose Ramon. Bizitza latza, Afrikako ume beltzoina, Yes. Nik agonta dugu ez da minutu bat ere hola. Ze,
Leo jen aurretik korrika? Motel, arpe jadan euliz josita. Ire pintxoak eraxatetuk? Gainbesteako izango, Gainea, errazatuk ba, akatzeko. Lau euli puta agatzeko inbeste historiz, Jose Ramone bai, Jose Ramonek akatuko like. Dozen ardi euli, Jose Ramon, Jose Ramon? Ezkerreko eskuekin, da. Eskuekin bai, baina beste zehozekin ezituak gainerra sakauko. Jose Ramonek ezetz, Jose Ramone baietz akatu. Bakailu seko batekin 2 minutun, dozen ardi euli. Rufino, apustu kontu hotzinan atxeo. Ni nahikoa landiat eska horrekin. Atxolde, Rufino. Honek, kamioika butano emango likek, mendin gora. Baina hemen teknika zeok tarten, teknika. Eta honek etzaka potroik. Mekaben dio, dozen erdie, zazpi hori ekatuko eski bagailo puta horrekin. Ni, Rufino, ez altzion bakailao gaztitxoik, honek nesko izarratu ingo zaiak. Zai, Jose Ramon, hoi itzako ez tekitzeta. Zeitxu nakatuko etxuk. Itxoten, ekarri alditxuk albi. Bai, hemetzare, gozo oso. Habernan ez holan erresaua. Hasiek, aitzaki jartzen. Aitzaki, mekaben, askatu itzak. Txikitia. Hei! Venga, kontzertatu egin! Jose Ramon, eman jok! Oide, venga, animo! Iru falta ziztik, iru! Iru, Jose Ramon, iru! Ja, eman diziok, ja, eman jok! Venga, Jose Ramon! Oide, keta, venga, bi falta ziztik, Jose Ramon, bi bakarrik! Eman jok, Jose Ramon, eman jok! Ondo! Bakarra, falta zai, Jose Ramon, bakarra! Eman jok, Jose Ramon! Kustala, txortan! Teknika eta ostu jaz, lortu jaz! Lortu jaz. Bakailu hori homologatu baldo! Konprobazake horrek! Ara, emutzutorrak tromba. Boa, txabar. Guapoa gelitu zaigu lokala, Ke buena! Geu kuartoa banatzen baitugu, ni inbernaderokin gehatzen naiz, Banatu hemen lanak behar dia, honek funtzionatzeko. Niko jakinko txut, etxien bezala. Tio, baina zuek aber, tontua zeate o tontua zeate? Peña! Baitu zaurkitu eten, tio! Ke guapo! Horrani, Oli, hemen honek funtzionatzeko lanak banatu behar dia. Nahi laga plantxa, eske amak ez disekula uste, tio. Boa, tio, hau ez da estudiante pixo bat, eta eskerrak. Ostia! Xista zer? Hoxen nintzen esaten, ez da hola ez, potia jarri beharkoa, janai erosteko? Momentu zuetxea jonda zeuzek etxiko dugu. Bale. Baina urrengo astetik aurrea potia jarri behar da. Zaun iso, beitu. Izan da etxe ontan esaldi entzuna, balkoi erdoildu hori pintauko zenduna, 11 urte ondoren iritsi da eguna, mingainastintzeaz gain brotxastindu ezuna. Mingainastintzeaz gain
brotxa astindu ezuna. Pilotari, soinekotan xuri-xuri. Jose Antolosa, Gabon! Behondeia, Xavier. Earki batxik zaleok, Gabon dizuela hemen txagaituzue. Jose Antolosa eta biok, aurten berrikuntza haundi batekin. Bai, ala, ikustu zuen bezala, aurten sukalde baten ongo atxuk, Bakizue, sukaldeen dana horra relatzen dek. Sekadoreko kabliak, amorio asuntoke, sukalden, Xavier, bakik, Ez esan dana, Josean, ez esan dana. Iaz, dirutza irabazi genuen pilota munduarekin, earki gatxik enpresarei esker. Eta aurten sukaldean aritzeko asmoa dugu zuekin. Izan ere, zuek eska dezakezue, eskaerak egin ditzazkezue, e-mail bitartez, earkigatxik@eitb.comera, edo esamesa bitartez. Zazpi bat-batea, mezua bidali, ubebikoitza NK, utxunea utzi, eta nahi duzuen hori eskatu dezakezue. Oide, Xavier. Eta emateik, ordenadore hortzekau, emateik aurreneko e-maila amentzeko, kela, Bai. Impresora amentzeok. A ber, zer gartziken. A ber, bai, zera ingo dantzataldek bialtzeigu, emaia, Ensaladilla rusa jana inai dute herritarrentzat. Bostun bat omendia, zerain, baino, bakik... Inguruko eta azalduko etxuk. Aprobetxatek leku guzitan izotetuk, eta 800 bat personak kalkulatu omenditue. Eta orduan, Ensaladilla rusa 800 personantzako iteko zein deken eraik azkarrena, nahi jakin, Xavier. Ba, oso ondo, hasi egingo gara, Ensaladilla rusiarrarekin, Ensaladilla aska Xavier, barkatuak, baina rusin Ensaladilla rusa jatei, baina hoi hotzaek, ez aldek rusin salda hobeto sartzen. Neko salsa bat zeuk errusien, baso. Bai. Beste zatiketak egin, eta beste, Bueno, hasi egingo gara, hementxe ikus dezakezue. Patata eta azana joke hementzerek, Bai, atxalde osoa pasa dut, patata zuritzen. Bai, oidek. Baina ikus dezakezuen ez, patata egosia. Oidek, Xavier, zer dut ezak, nik patata ezatuko xikit, eta ik pixkat komentatu jek, zer duken gauz obenak, Eta zer muztundek udara, Xavier? Bastante ondo, jaialdi politak euki ditugu, baina esan egin dizuen bezala pilota mundua txiki xamarra geratu zaigu dagoeneko, eta pentsatu dugu sukalde mundura salto egitea. Oidek, garrantzitsu edek, egi esan pelota gui ikier guztien zaigu, baina hainbeste partidu eta hainbeste pelota zitzea azken dema nazkatu ikia, Xavier? Harto ale batzuk botako ditugu baita ere. Oidek, Eta esan dizuegun bezala, 80 personentzako egingo dugu, Atuna, hementxe, tak, eta Oidek, azkenekoa, Eta baita azenario pixkat ere, hola, Oide, Xavier. Eta hau dana nastu imarrazeo, Xavier, Hoi dana nastu imarrazeo. Eta, klaro, hoi nasteko, erraminta behar diu, hortako. Eta hortako zekau, amasadora hau zekau, Erraminta eguki, ditu zaio, gui bintzat, Nondik atera, Hau, obrako tipo batzu eskatu nintxean, eta utzi ziuek, Guardetik. Bai, garbi zeok, Zikin mate dura baino, ondo zeok, Xavier. Ondo, bai, guk ere hau garbitu beharko dugu, Izan ere garbitasuna derrigorrezkoa da sukaldean, Oide, Xavier. Eta, oain, martxan jarriko jo, hau. Bai. Eta, zuzun zomezela. Hoi barrua ziek. Oain maionesa, Xavier, maionesa bixat favorez. Maionesa. Maionesa bixat. Da, botako jo, hola. Eta honek mardik hemen, bosua minutu no, gutxinez hemen bueltaka mardik, Bueltaka alde batea bakarrik. Oide, Xavier. Eta ikuste jumezela pixkat sekoan txenda hola amateik, sekoan txenda hola amateik. Ikusi egingo dugu, hortarako apropos daukagun makina honekin. Oidek, eta pixkat botako zio hau, Xavier? Ondo iruditzen mandimazeik? Bai, seko xamarra gehatzen nahi dut. Oidek, eta horrek lan egin mardik, Hortxe, 5 minutu dola. Earki, haide. Entsalada errusiarra egiten den bitartean, osagaiak gogoratuko ditugu. Entsalada errusiarra egiteko osagaiak. Patata. Azeitunak. Atuna. Maonesa. Piparrak. Ilarrak. Eta? Hormionera. Hau errazteo, Xavier. Azkeneko golpea, blat. Hoxe blat. Eta pena duk, hau garbitu ingo diatu iskaten. Bueno, earki. Eta hemen txelaukazue, ensaladazka errusiarra 80 pertsonentzako. Agian gehitxo izan diteke hau? Bai, jende bakik pikatu iteik aurretik eta. Eta soberan geratutakorekin zer egin dezakegu, Josean? Ni ez egit, nik pentsazait hau masa bezala zeok. Eta probatuko ju bordazarren batu itik badon. Osondo, berentxe bertan, demostrazio aurku txiki bat ematen saiatuko gara, egunero. Jo, Xavier, seguri garantzitsuek eta. Eta
demostrazio txiki bat. Aholku hau betetzeko, poni txikin bat balin bakazue, borda batean sartzeko, poni ja betire, arkumen bat, asto txikin bat, O, joantzako txabola bat, eo zer gauz, Xavier. Zikin gerik egiteko bordan. Bai, oidek, magina indako gatxe. Motel. Earki, eta oentxe, blat, oixe. Hau moituko dunik, etzeok mundun. Xavier, urruna konstituzioan hasiko batxik. Gustoa eta ondo aigatu, Josean. Bueno, eta presentatu egingo dugu Maira. Josean, kendu palau, favorez? Bai. Eta hementxe duzue, 80 personentzako ensaladaska errusiarra. Itxura pixketeteko. Eta ensaladazaleok, izan rusa. Egon batxik. Ai, kendu paretine dio! Venga, txa, bota oain! Nekanek beldurra emateait. Utsi nahi. Hauxera armaxu. Aritzan egurra zen jakure. Bai? Bai. Ez dakaba mazizo txik? Fermin, baina ez etxe zorbean gaini maskulu moure. Hemen, alfombrean koloria gobetu ikusteko. Elean, zedia gero, Ta, sufritu ba? Ze, Fermin, zikina tapatzen, Lasa egitzena, ni etxekoa naizta. Hau zikina! Hau, firma de autor da. Nola da, nekane, mantxizki... Ama, izotz pixkat hartuko, eta? Ez da gau izotik. Ikusten? Izotza kombinatu egiteko. Ama, pan bimbo eta nozila hartu ditut. Oso ondo. Apa, familia, atxona, kristona lokala, Ta mikronozare kriston detailia. Aio! Azte buruan laune eskakin errollatu nituen. Aurki ETB baten... Estarrin Xabi Espektrutegi. In your neighborhood, who you gonna call? Ne Mercedes 600-en hor jutenan, limitadoreak enduta 280-an. Toda hostia. Hau fantasma. I ain't afraid of no ghosts. I ain't afraid of no ghosts. Beste estarrin Mikel Fantasmizabal. If you're seeing things running through your head, who can you call? Jo, zelango politxa den Bilboko ondartzie. Hirugarren estarrin Hector Plasma. Egoñako Andra Mari Ikaiku! I ain't afraid of no ghosts. Aurki ETB baten... Who you gonna call? Kazafantasmak. Pick up the phone. Yeeeey! Bastan! Bar Lombra. Carajo de Vascuence, Julián, esto es más difícil que cagar para dentro. Ai, zuzu tranquila hartu zur, aldekin dioskio lortuko zute. Pero si es que no lo cojo, Juli, no lo cojo. Hau oso zaila da, maitea. Hiru mailan nago beti. Hirugarren maila esaten da. Bueno, pues eso, a ver, zertarako da kartelori. Hori, kamareru kontratateko zezu, euskaltegire juten bazaz, besten babikonik hau gobernateko. Oh, si es que está sentado.
Kupoiak! Aste honetan premia berezia! Roski, pasatxekoa. Jesus, ontxe behostutze txakurre. Ama eroa behar da? Kamareroa behar da, teles. Esaten nuen banik, ama eroa. Zoatu inalgea, Que no, telesforo. Euskaltegian hasi berdu berriro berriz y necesitamos o camareiro. A ver, emeida su bikupoi, que caben en zazpi. Zer hartuko duzu? Marianito. Zerua, Marianito. Kupoi. Amen! Hauzeko Kristina Augustin hartzaine. Egunon, makina berua dago, Juli. Bai, don Fede, beru. Goiz guztien ibilire, todo azieneko txinu. Berrotamar bat euro sartutza. Eskerra zuri jauna. Don Fede, badakizu zuzo berriz euskaltegira apuntatu dela. Ez da eskarmentako gixago hau. Ta tabernan zinek enbiadu balana. Juli bakarrik? Ez bentsat. Kamareru kontratateko kartela ipinidot. Zue paño fundamento gehi eukibiako da bestela. Pinidezu manzana bat. Jaungoikoen izenien. Tontorreraino iristeko asmotan, Juan? Zaitut. Hau mistirixia, Juli. Txixapela emoten dago. Bota jozu, izozatima eta oso jangoikoen izenien. Apa, txaldeon. Atxaldeon, morrosko. Zein etorri da? Arratxaldeon rapazilla, zer nahi zenuen? Esto, kanpoko anuntzioan gatik anator. Bai, behatu. Kamareru ero o kamareri birdou jornadar dire. Eta zenbat ordaintzezue, o... Bueno, nik uste iritsi gaitezke... A 400, Juli? Lareun, astian. Ilin, jornada erdixera matxi. Bueno, bida, sodata sisterrein horretik nik uste paruan sigikoetela. A ver, un momento. A ver, primero consuro. Pulpiño, estás muy rico, por eso pégote con cariño. Ven. No, hombre, no, fundamental, dale, coge. Nik hura uste. Hombre, telesfor! Atxaldeon. Roski, hemen getik, txintxo. A ver, zer numero tokatu da? 6.832. Ti non reparte sorte, o ti reparte disgustos. Esta bate, berriz, telesforo, esta bate. Hombre, ikasten, Eta zerbizari berria? Bueno, ni me fales. Euskaltegia aurten ez da. Inor kamareiro hemen ez. Egun onde izuela jainkua. Ze numero tokau da? Esta bate, padre. 8.992. Loiolako saninazion barrabil zorrua. Jesus esaltzen dozu, pasautako kupoiak, ero? Tranquil, don Fede. Makini bero-berura, todo azieneko txinu horre bilirik goizozun. Gaitzerdi. Galtzerdi. Esa la cogí, atiende, Jul. Galtzerdi. Calcetín. Gaitz erdi, despresio bada. Makina bat ariketa egin beharko dituzu 3. maila gainditzeko. Ai! Urrengoan isilikiotea bakazu, ez? Jo, tia, nik uste gure zuak initzen da zendula. Ba ez, isilikion bazina, etzian enterature ingo mikroondas apaltazanik. Zekarri zuen merindatzeko? Pampinbo, nozliakin. Peña! Beto, bate mundua zakarreta botau. Jode, Oli, oidek ziatxa, oiz. Oitu imarko zeate, zeriola naiz, honeako eta txarreako. Hasi beharko deuka jajartzera mintadore bate osteko, ez? Eta manta batzuk bai, ez da hemen negun goxo bateko, ez da idure. Retxon! Eta zu han!
Vida xarxarra, zaratatxua eta guentezina. Poliki dabil, noiz baita jatuko da. Pixka bat eskiatzeko, kilometro pila egin behar. Jakako etxe batean, bizi nahiko nuke. Banoa pistan behera, hortza puskatzeko moduan. Eskiak atiatuta, zilipurdika aidean. Aldapa bera nahi nun, baina zuaitzak galazirik. Hankazurrepu galanta, hartu deto gaintxe. Tibi hautsita, eskaiola, enaiz eskiatzera, inoiz jungo berrize. Tibi hautsita, eskaiola, enaiz eskiatzera, inoiz jungo berrize. Eskerra unitz, gurekin Beukelerreko printzea eta bestia hau Euskalo zindan. Agur! Bueno, kuadrilla, lehenengo programa bukau daula? Ja? Baneri motzen jata, kain? Eskurain datorren asteak horrezo zutzi berko du, ba? Bai, mote, gaina bainiko baina faltaek. Toma faltzuk. Padri esker magina bazkau, bai. Bueno, gaur sortzi hemen izango gea berriz, eta bestiak esatu bezala, berue moten gaina. Aio! Aio! Bakailu hori ondo batu, baldo? Kustale! Komproa, zake horrek! Mira, Venga. Ensalada zaleok. Izan rusa. Egon batxik. Zaku patata baino gehiago pisatzen. Tita batian, Ja, da jolagak. Es que es puta gracia que me salta la idea.